Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be, zeuek entzuleok eta zelan ez geure gonbidatu guztiak. Eurak diralako onaxe Eusko ikaskuntzak eta Bizkaia irratiak alkarlanean darabilgun irratsaio honetara informazioa ekartzen da denak. Informazioa ekarri eta gainera garandu, azaldu. Bost urte egingo dugu atzera, gaur egunera heltzeko eta etorkizunera begiratzeko. Alegina egingo dugu hausnarketa bat egiteko. Beraz, esango duguna zera da, bai plus bost. Baina horretarako gonbidatua agurtzea izango da honentsuena. Minutu asko daukagu aurretik, bere segundu eta guzti. Eta ara guk ona sintonia honetara proiektuaren zuzendaria gonbidatu dugu. Guk gonbidapena luzatu eta berak onartu. Eta gure gaurko gonbidatua esandakoa proiektuaren zuzendaria Juan Luis Moragues, ondo etorri egunon, zelan zagoz? Ondo etezu. Proiektua ulertu gurean egia esatea gure badozuz, esan dugu atarian, bost urte atzera egingo dugula, gaur egunekoa ulertzeko, etorkizunera begira, hausnarketa egin behar dugula, pista batzuk emon duguz, baina alegina egingo dugu, gai honetan sakontzeko eta gai hau edonok ulertzeko. Esan dugu, Eusko ikaskuntzak ardura batzuk daukaz. Eta orain bost urte abiatutako ardurak dira. Bai, ala da, bai. Horren dela bost urte, atera genuen txosten bat. Aztertzen gure Euskal Herriko berezko, esaten genuen, gure berezko iraunkor aurrerapen iraunkorra, ez? Gure bidea zein zan, ez? Hori zen gure galdera. Horretarako, lehendabizi galdetu egiten genuen gure buruari, zer ari da gertatzen. Eta horren dela bost urte oso ondo bizi ginen, ekonomikoki, danak gauzak oso ondo jaten ziren, diru asko kaletatik, inmobiliarioki ere, burbujan, eta, hau iruditzen zitzaigun hori jauja zala, ez da? Baina gure otariko batzuk ero keskatuta aritu ziren, zenbat sintoma ere ikusten zutela, hor luzera begira, ez, problemak izango genitula, ote, Eta, alde batetik aldaketa klimatikoa, hori zazan, zientifikoek gero ari ziren esanez hori gero eta horrela eta ondizia bazala problema, eta hori urreztu nahian alde batetik, beste aldetik ekonomistek ere, esaten zuten, hartu genuen velozitatea oso kezkagarria zala, eta gian igual problemak izango genituela, beste aldetik sozialki, munduan zehar ikusten genuen izugarrizko oreka ezak edo desorekak edo problemak, atazkak, zenbakiarra ere bai, eta hemen ere danak ez zirela hain aberatz, hemen pobrezia ere, zenbat lekutan ero sortzen ari zela, eta gero bezaldetik gure gizartea gero eta zaharrago egiten ari ginela, ume gutxi, immigrazioa, eta, jakin nahi genuen, zelako etorkizuna izango genuen. Horregi esaten jako oso zelan garapen iraunkorra, ez da? Hori da, zeo zelan ardatza edo zeuen jomuga.
agertu zen Eusko ikaskuntzan, horren ardurea, horren behar izana noz ikusi izan duen, 2005erako burututa egoan kontu baina hori lehenagokoa da, ez? Bai, urte lehenago, 2002an hasi ginen kezkatzen energetiko arazoaz. Hor, hemen garai hartan, Iberdrola badekizu beste junta direktiba bat sortu dintzala, eta aurreko ekipoa kanporatu dintzala, gehienak euskaldunak, eta guk ezagutzen genuen, eta eusko ikaskuntza barruan ere, genuen ere zenbait partaide, eta horiek ere kontatu dintziguten, ozgarrekoren, horiek kezkatuta ziela, petroleoaren evoluzioa txarra izaten zala, eta lehenago baino geroago, ez? Aldik eta, lehenan segurazki, sortatuko zela pikoil deitzen zen, gertaera, ez? Eta hori eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, badagoela momentu batean, ez? Merkatuan, petrolea jartzeko kapazitatea gero eta txikiago izango zala. Momentu hortik aurrera, gero eta petroleo gutxiago merkatuan egongo zala, beraz, segurazki prezioak gero igoko ingezila, baldin eta demanda, eskaera, gero eta ondiziago izaten bazan, eta emergente diren herriak, gero ari ziren ja, demandak eta onditzen, ez? Brasil, India, China, eta herri guzti horiek, gero eta demandak gehiago, zuten konsumo ondiziago izaten zutela, ez? Eta horren, hori, tertulia batzuk gero montatu genuen, eta hortaz aritzeko, eta pentsatu genuen, hau asunto hau sakona da, eta segurazki aztertu behar dugula sakonago, ez? Gero horrekin batera, kanbio klimatikoarena ere, hasi zen mugitzen gara jartan. Eta, gure burua hasi zen pentsatzen hori kulturalki ere, erantzun bat eman behar geniela, ez bakarri politikoki, ekonomikoki, eta sozialki. Ze herrien erantzunak, ez? Guk nora erantzungo genuen, edo genian, arronka guzti horiei, ez? Guretzat hori ere kultura, ez da bakarrik gure arbasoak zeheratako erantzunak asmatu zuten zeuzkaten zera errongen aurrean, baizik eta gaur guk zeheratako erantzuna emango diogun gure erronkei, gure arazoi. Eta eta gero 2002an esaten dut, hori aztertzen hasi ginean, hori Iberdrolako lagun horiek kontatzen zigutenean, horiek ere ez zuten ondo ulertu zergatik Amerikarrek Iraken egin zuten lehendabiziko guda hartan, zergatik ez ziren gelditu. Arrako egiten zitzaion da, hainbat petrolio izan da, eta hain estrategikoki izan da, arraro egiten zitzaion, eta kasualidadez, hilabete batzuk barru, ez? Bigarren gerra suertatu zen, eta sartu dintzen, eta guretzak guri aldagunan zobatzan. Horiek esaten zigutena, ere zentzu ere bazukaten, zientzia fikzion iruditzen zitzen guren da bizi entzun genuenean, ez? Eta orduan eratu ginen talde batzuk, dei zabal bat egin genuen, zenbat Eusko ikaskuntzako kide eta lagunak eta interesatua egona ziren jende batzuei, eta 300 persona inguru elkartu egin ginen gauza guztiagotaz aztertzen.
2002 urtea aitatu dozu, Juan Luis, gero 2005 urtea, ez dakit hasierako personek lantaldeak jarraitzen dozuen aldaketak egon diren horretan? Bai, hori kolektibo zabal bat da, eta bai, jende berria ere badago, eta lehengokoak ere asko jarraitzen dute, bai. Eta informeak jarraitzen dau bere horretan, ez da, hori aldatuz doa, baina gauza gehiago txertatzen dituzuelako. 2005koa da lehenengoa, eginda daukazuena, eta biribilduta, holan, badakit informe osoa azaltzea, aztertzea, ez da labape erreza, ardatz nagusiak dira eskatuko deutzu guzena, Juan Luis. Bai, ez da erreza, baina bai. Bueno, guk markatu ditzen genuen gako batzuk edo manejatu behar getintuenak, ez, gauzak deskontrolatzeko, edo kontrolatuta izateko. Helburu batzuk gero lotzeko ginen gai, ez, eta gero ze palankak gero manejatu behar genituen horretarako, ez. Gero indikadore batzuk ere jarriko genituen neurtzeko, eta gauza batzuk observatorio moduan, ez, nola evoluzionatzen ziren jarraitzeko, eta bar, ez. Baina importantena dira gakoak alde batetik. Eta gakoak ziren alde batetik gure gizartearentzako, modelo bat behar genuela. Modelo de desarrollo sostenible, zaten genuen garapen iraunkorrerako eredu bat edo, ez? Eta hori eratu behar zala, ez? Eta hori alde batetik, bestaldetik arlo publikoetatik ero hori zuzendu behar zela, lideratu egin behar zela, ez? Eta hirugarrenez pentsatu genuen hor fiskalidadea esalde baterako oso seinale onak liratekela gure konportaera ekonomikoa batez ere, ez, zuzentzeko, ez. Hiru elementu horiek gero manejatzen, liderazgorik gabe egoten baginean, modelo eredurik gabe egoten baginean, eta fiskalia lehen bezala jarraitzen bazan, benetan problematiko izango zela zera sistema guzti hori bideratzea beste iraunkor modu batera, ez? Beraz, zuek zehozelan diagnosi bat egin zenduen, ez da? Bueno, arazoa identifikatu lehenengo. Gero, horregaz, talde bat sortu, txosten bat idatzi, garatu, gomendio batzuk, 2005an izan zen, hori bete da, espero, edo aurrikusi zen duen moduan? Bueno, espero genuen moduan, desde luego, ez, baina, ambizioso esan, gure partetik, baina bai, neurri batean bai, baina beste neurri handi batean ez. Guk zer egin genuen, hasiera hori argitu beharko zen, eta igual interesgarri da, ez. Lehendabizi, gure lehendabiziko galdera zen, zer ari da gertatzen. Hori da, gure lehendabiziko galdera. Bigarren galdera zen, guri, zelan dakokigun, zelan datorkigun guzti hori, gertatzen ari dena, zelan zera eragiten zigun, ez? Hirugarren galdera zen, zer egin dezakegun, zer egin aldugun. Laugarrena zen, eta konkretuki zer egingo dugu, ez? Laugarrena, eta posgarrena nola egiten da hori. Orduan, guk 2005 guk agetara genuen zer gertatzen eta guri zeran eragiten zigun. Eta gero 2006an atera genuen zer egin beharko genuen eta nola. Orduan, orain 2010an pentsatu dugu lehendabiziko zerari den gertatzen hori, berriz aztertu beharko genuela, zebenetan gauzak asko aldatu dira. Epe laburrean, ez da? Epe laburrean, eta guk pentsatu genuen, baino laburragoa. Eta orduen, orain ari gara egiten, bai plus bost, bai zan lehendabiziko azterketa, eta bai plus bost. Eta
Hortaz ari gara, zertan ari gara. Arloak dira energia, lurraldetasunaren kudeaketa, gure errekurtsoak, enpresetan ze dinamismo dagoan, zerrenda luzea da. Bueno, sei punto dira. Zuk esan dituzun horiek, energia, garraioa, eta arlo soziala. Arlo sozialean zer gertatuko da. Zer ari da gertatzen eta zer gertatuko da. Orduan, zenbait aldaketa ikusi ditugu. Hau guzti hau dena dela, esango dautzagu gure entzuleari badagoala interneten ikusgai, bai.eusko-ikaskuntza.org-en, bada ez da. Bota, Juan Luis. Esalde baterako lurralde antolaketari dagokionez, pentsatzen dugu guk dauzkagun hirien eraketa hori, sistema polinuklear euskal hiria deitzen den hori, nik uste dut ondo dagoela eta benetan egokia dala. Baina ez daukaguna da territorialki luzera begira zenbat eraginak eta zenbat erabilerak nola kokatzen dira. Esalde baterako ez daukagu ondo lotuta garraioa eta lurraldea. Ez daukagu ondo lotuta aktibitate ekonomikoa eta gure lurralde eskazia, Euskal Herrian ez daukagu lurraldearen erabilaren errazaz. Elementu guzti horiek gero, nik uste dut hobetu gengela, ez? Gero energia da guri asko eskatzen ziguna, oso dependientea garelako, oso ez, ziaro dependientea garelako, eta guztiz. Eta gure energi guztia kanpoti dator, eta benetan oso konsumitzaile handia garela, eta azken bola honetan intensia energetikoa esaten dena, bajatu indugu. Intensia energetikoa da, egiten dugun gauzetarago energia gutxiago erabiltzen dugulen baino. Baina aranda guztiz, demanda orokorra handitu egiten jarraitzen dela, handitzen, ez da. Baina, hor benetan guk ez daukagu energia generatzeko edo lortzeko bide zuzenik, ez? Eta orduan eolikoa bastartu indugu neurri handi batean, biomasa ere kostatzen zaigu martxan jartzea, eta hidroelektriko gutxi daukagu, edo kapazitatea relatiboki gutxi daukagu, Mario motriza ondino urrun dago, eta gure energi guztia da naiz igual eta hemen zera generatu esaldu baterako elektrizitatea, baina gasaren bitartez, eta guk gazik ez daukagu, gasa kanpotik etorri behar da, ezta? Eta, hori da gure problema, eta importantea. Eta gero bestaldetik, kanbio klimatikoa dela eta, oso importantea iruditzen zaigu, ez bakarrik nola laguntzen dugun hori kontrolatzeko, eta nola adaptatzen garen, nola egokitzen garen guk datorren aldaketari begira, ez? Eta, hori izan zen bigarren arloa. Honek guzti honek lotuta dagoz, alkarreri lotuta dagoz. Kate begiagaz. Bat mugidu ezkero beste hemen mugitzen da. Zara, bizio sistemikoa izan behar dugu, ez? Elementu guztiak beste guztiengan daukate eragina, eta hori hor dago zailtasuna neurri handi batean, ez? Ez dira erlazio zuzenak, baizik eta erlazio komplexuak, ez? Eta hori badekizu la teoria del caos, hortan ari gara, nola kontrolatzen dugun kaos hori, Zuek binazuena da plan bat behar dela, eta ekintza, beraz ekintza plana. Ekintza plana, bai. Lehen da bizi, azterketa hon bat, ez? Euki bada, eta gu saiatu genuen azterketa bat egiten, eta eskaini ez, bai herriari, instituzioei, eta enpresei, enfin. Baina, hori alde batetik eta bestaldetik reakzionatu. Gure ustez, alik eta lehenen, ez, gu plan bat euki behar genuen, ez.
desarrollo sostenible, nik uste dut termino hori ere garapen iraunkorra delikatezen antzeko gauzatxo bat bezala gelditu zaigu, eta gure iritziz asuntoa ez da hori, asuntoa da supervivencia, ez? Osea, que nola lortuko dugun guk datozkigun krisi guzti hauek, ez? Krisi guzti hauen aurrean, ez? Nola jarraitu gure semeak eta gure seme alabak eta zer atako etorkizuna izango duten, eta dezkagun problema guzti hauek, ez? Nola galetzen txugun, gero eta zarragoa gara, gero eta gasto sozial handiago izaten txugu, gero kompetitibidade, gero eta ulagoa, eta finanziroki ere, ez gu mundu osoan zehar, ere horre krisis izugarria dago, eta dirurik ez dago. Beraz, guk benetan pentsatzen dugu plan de garra egin behar genuela, benetan, eta pentsatzen dugu, atxo gartan egon ginen batzuk bilduta, eta pentsatzen genuen. Gure arbasoak eta gerra zibilien aurrean, eta karlistaren aurrean, eta hori zetorrela ikusterakoan, ze egin zuten? Jarraitu eguneroko ohitu egin bezala edo beste bide batzuk ero asmatu zuten, edo akopia egiten zutela, edo, bueno, ezagik. Eta guk ere horren alako plantxo bat eduki behar genuen. Zebenetan krisi barruan gaudela eta krisi luzea izango da, eta ez da bakarrik krisi ekonomiko finanzioa. Krisi reala, enplegua eta ekonomia reala, eta guk zer produzituko dugun hemen, zer salduko dugun, zer erosiko dugun, nola biziko garen. Galdera asko dago eta baliteke erantzun gitxiegi egotea galdera edo itaun horrei. Juan Luis, ez dakit une honetan zuen proiektua zetan dagoan, bai plus bost hori aitatzen ibili gara, eta gabiz ez dakit ze momentutan aurkitzen dan eta ze asmo daukazuen. Bueno, guk orain bukatzen ari gara lehendabiziko azterketa, orain zer ari den gertatzen eta komparatiboki nola evoluzionatu den sistema guzti hau, ez? Orain dela 5 urtetik hona. Azterketa honetan ari gara bai eusko ikaskuntza, bai innobazke, bai garraioko klusterra eta ingurugiroko klusterra. Lau entidade daude hau aztertzen, prozesu partizipatibo baten bitartez, prozesu hau zabaldu egin da, 6 talde egin dira gauza guzti hauetaz aritzeko, eta konklusioak ero jasoko ditugu datorren ostegunean, 16an, eta suposatzen dut, hori publikatu egingo dugula, eta, baina, bueno, gure planteamentua da modelo eredu bat ja berehala behar dugula, gero lidergo publikoa behar dugula, eta bueno, efizientzia ahalik eta efizientzia gehien, eta baita ere gerrikoa estutu egin beharko dugu, dudarik gabe. Eta desde luego guk ekonomia real, osea gure mundu industriala eta gure ekonomia realaren gainean oinarritu beharko dugula gure etorkizuna, eta ekonomia reala da baserritarren mundua, enterpresen mundua, eta komertzio mundua, baina tentekeria gabe, osea que serios. Eta benetan oso kezkatuta gaudela, bai. Nik uste dut ardura hori neurri baten danok konpartitzen dugula. Uste dut hasieran ekarri dugun, maigaineratu dugun hausnarketa hori nahiko ondo bete dugula, dena dela emaitzak jasoteko esperantzaz agurtuko zaitugu gaur, eta aurrengo baten nik uste oraindik zer esana egongo dela. Juan Luis Moraguez proiektuaren zuzendaria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, bai. Eta ia dandana behintzat ahalik ondoen doan. Vale, hartzo.